asteasun ohitura bazela auzolanean egiteko, bati bat herribideak eta garbitzeko, ezta? Gure gurasoak kontatzen digute, garai batean inori ez zitzaiola bururatzen udaletxe batea jutea herribide bat garbitzeko, beraien artean juntatzen ziala eta garbitzen zela. Eta ohituroi galdu inda. Guk berreskuratu nahian gabiltza eta aurreneko ekimen antolatu dugu asteasuko erreka garbitzeko bertako zaborrak kentzeko. Eta benetan jendeak gustoko hartu du ekintza hau, bai. Ikusi dugu ume asko dagoela, hau ona izango da belaunaldietan zehar banatzeko, ez? Bai, eta gaina esango dizuten asteasuko eskolan urtero ingurumenakin lotutako gaien bat lantzen dute. Aurreko ikasturtean biodibertsitatea landu dute eta errekaren gaia aztertu zuten, bertara inguratu zean landareria eta aztertzeko, eta umek gero egiten duten lana udalari aurkezten die eta hor ateratzen zan garbi umen nahia erreka garbitzeko. Oso ekimen eta eskaera politia iruditu zitzaian eta udalaren asmoarekin bat egiten zuna eta horretik antolatu dugu gaurko eguna. Eta ume pila bat zehatu dira, animatu dira eta gurasoek, eta nahi oso giro politia sortu da, oso gustora dabiltza, bai. Aterkiak, txapak, plastikoak hemen denetik aurki daiteke eta kontzientziatu beharko da pixka bat herria ere hau dena garbi mantentzen laguntzeko, ez? Noski, eta gaina hasigea horretisek herrigunearen onduan dagoen erreka zatitikan. Ez dugu erreka guztia egiteko denborik jarraituko dugu, eta herrigunean inguruan oso garbi azaltze zan zaborra bertan, tubuak eta deneti daude plastikozko aulkiak, txapak, deneti bilatu dugu, eta dena jaso dugu, udaleko traste honetan pilatu eta jasoko ditugu. Jendia guztua dago eta nik uste berriro ere antolatzeko animo ematen digula. Ez dakit, herrin lan hain behar dalako eta deno bat hain behar dalako lana. Eta esaten bauek gauza bat, hain behar dalako eta gehiago udaletxeak. Lehenengo aldia da, auzolan bat egiten duzuena zuek, zuen adinarekin, ja ikasten ari zarete pixkanaka zer den auzolan bat? Bai, ondo. Nik uste baino jende gutxigo etorria baino ondo. Eskolan ere ikasiko zenuten errekak, ibaiak, urak garbi mantentzea garrantzitsua dela, ez? Bai, ze horre animali daude eta ez badeu garbitzen dena zikin-zikin edo eta gurire kalte dugu.